Gaur maiatzak 17 interneten eguna ospatzen da mundu guztian. Eta guk Puntuz Fundaziotik urtero bezala Euskararen interneteko eguna ospatu nahi dugu. Euskarak ingurune digitalean duen egoera aldarrikatzeko erabiltzen dugun eguna. Euskaren bizitasun digitala indartu nahi dugulako. Eta horretarako bi eremutan aritu behar gara lanean. Eskaintzan eta eskarian. Eskaintzaz askotan hitz egin du. Euskarak badu edukia, baditu tresnak sarean, baino ingurune digitala etengabe aldatzen den ingurune bada. Eta horretara egokitu behar gara, eta Euskara eraman behar dugu ingurune digitalak gaur egun duen errealitate berrietara. Hala ere, ez da nahikoa tresna eta eduki horiek saleratzearekin, norbaitek konsumitu behar ditu. Eta horretarako eskaria ere indartu behar ditu. Eskariaren alderdian, gure komunitate digitala indartu beharra daukagu, eta modu aktibo batean, Euskaraz, interneten, mugikorrean, ingurune digital osoan, aritzeko konpromisoa hartu beharra daukagu erabiltzaile guztiok. Laburtuz, Euskara gaur egun bizitasun digital erreal eta egoki batekin nahi badugu, eskaintza eta eskaria, bi alderdiak indartu beharrean gaude eta gure konpromisoa behar dugu.